Onena Iruñarreko itzulian, onden bila etorri zinen, printzipioz. Bueno, bai, eskerrik asko. Hasieratik, geneukan etapa hau erregina bezala, eta atera gara irabaztera, atera gara taldearekin, eta ongi atera da. Aurre ikuseta zegoen, Arradian gora probatu behar zen dutela, horrela izan da, betan polita Arradian ikusi dugun ikuskizuna. Bai, saiatu gara betik, ongi etortzen zitzaidan ibilbide hori, eta saiatu gara den ematen, ezin diogu, Hector hor atzean egon da, baina oso pozik. Ezin dezu, edo ez dezu elortzen momentuz buruz-buru geratzea, Iruñarreko itzuli honi falta zaio, buruz-buru jendea bakarrik ikusteko, ze beti taldetxo txikiak, baina taldetxo dira. Ez dakit, hau oso gogorra da, baina eske besteak baita ere oso ongi daude, eta saiatzen gara bera eta ni egoten, baina beste batzuk baldin badaude, zergatia bat izango du, eta beraiek ere hor egotea dute. Zaldi zurian erabakiko da bihar, Iruñan erabakiko da Iruñarreko itzulia. Zer jokatu behar da, malda horretan segundo txoren bat bilatzeko edo urrutetik probatu beharreko asuntoa da? Hori oraindik ez dakigu, lehenik orain etxera joatea deskantzatzera eta bihar goizean ja pentsatuko zerbait taldearekin. Badago ibilbidea probatzeko du ez? Bihar ez dut uste hainbeste dagoenik probatzeko, baina esan duzun bezala azken kilometroak nahiko zailak dira eta saiatuko gara zerbait egiten. Zorionak. Eskerrik asko.